nahi genuke uolde bat benetakoa sortu hemen Iruñan eta beste toki askotan bezala, genozidio hau behin betikoz bukatzeko, behin betikoz eta zonalde guztian zueten iraunkorra eta betiko ja genozidioa bukatu ja eta nazioarteko legedia bete dadila. Osea, 76 urte daramazki Israelek inongo legediarik bete gabe. Behingoz bukatu harreman politikoak, ekonomikoak, diplomatikoak, kulturalak, deportiboak, denak. Eta armamentistikoak gehien bat. Ja, ez? Kirol taldeak ere ez onartzea, ona etortzea. Eta hori Israelen imagina garbitzea. Bai, eta inoiz baino gehiago da beharrezkoa orain kalera ateratzea. Ez bakarrik gaur, zoritxarrez, duariz, adibidez hemen Iruñan, aste artero biltzen gara udaletxe plazan, baino hainbat lekutan, Nafarro osoan, Lizarran, Mendilorrin, leku askotan jendea alkartzen da, orduan behar beharrezkoa da jendea ateratzea. Santzioak dira, zigorrak dira, benetan mugitu dezaketenek Israelgo estatua beste erabaki batzuk hartzera. Ba, zigorrak, zigorrak eta zigorrak. Ja. Libre, libre Palestina, libre, libre, libre Palestina, libre Palestina, grossa sionismen, libre Palestina, grossa sionismen, libre Palestina, grossa sionismen, libre Palestina, grossa sionismen.